Jaun-andreok ongi etorriak izan zaitezte BBK-ko behatokiaren elkarrizketetara. Gaur Deuston gaude eta Matxalena kasuzo dugu gure protagonista. Matxalen arkitektoa da eta oraingo honetan Euskal Herriko arkitektoen elkargo ofizialaren dekanoa dugu. Berak lan handia egin du kanpoan, beste lurralde batzuetan, beraz, perspektiba zabala du geure Bizkaiaren nondik norakoak komentatzeko. Matxalen, atzera begiratuko bagenu, ze elementurik edo historian ze nolako momenturik iruditzen zaizu gakoa Bizkaia ulertzeko? Atzera begitu beharrekoa badugu, interesgarria izango litzateke norartino begitu behar dugun jakitea, ez? Aurreko 30 urteak, 50 urteak edo 100 urteak. Gogoratzen dut, orain dela 30 urte nik karrera hasten nengoen, eta Bizkaiko Foru Aldundiak liburu bat publikatu eban, bai. Liburu horren izenburua Bizkaia barru-barrutik izan zen. Eta Alberto Sommer argazkilari gasteiztarraren 300 bat argazki agertuten zirean. Bertan, nire familiko jente agertuten zen eta niretzako liburu horrek Bizkaiaren indarra adierazten eban, ez? Hor bertan, bai nekazariak, itsasgizonak, abereak garatzen ebazan pertsonak, basoak, industria, guzti horrek, indar guzti hori da niretzako Bizkaiaren ezaugarri eta gaur egun gareana bihurtu gaituenak, ez? Indar horretaz hitz eginez, oraingo honetan gure esku dauden proiektuen artean zer iruditzen zaizu garrantzitsua guretzako? Nire arlotik ikusita behar bada hiriaren garapena da azpimarratuko neukena, ez? Indar guzti hori, kemen guzti hori, boluntade guzti hori gauzak aurrera eroateko hiria aldatzera eroan gaitu azkenengo urte honetan, gainera gure hiriak mundu zabalean ezagunak eta aipatuak izan dira, garapen hori lortzeak munduko edozein puntutan komentatzen da, ikartzen da eta entzuten da zelan egin zen. Hori da behar bada nire arlotik ikusita noski zein dan niretzako behar bada punturik eta interesgarriena. Momentu honetan Bizkairako, naiz eta Bilbon transformazio hori bastante potentea izan, egia esan bere eremua askoz bezabalagoa ulertzen dugu, ez? Ibaiaren bailara osoa, aldamenean daukazen industria osoa, ez bakarrik Bilbokoak, baizik eta Bizkaiako lurralde, hainbat lurralde eta leku desberdinetakoak ere. Eta etorkizunari begira, indar hori, kemen hori, Bilboko hiriaren eta ingurukoen eraldaketa hori nola ikusten duzu? Amaitu dugu garai bat eta beste bati eutxin behar diogu, ala nola dauden gauzak zeure ikuspuntu horretatik? Egia esan, momentu honetan, epe baten aldaketa sakon baten aurkituten gara. Eraldaketa horrek ekarri bezan aurrerakuntzak, ze ondorio ekarri da ben ulertzea beharrezkoa da, ezinbestekoa da, biharreko eszenario horretan murgilduteko, eta ulertuteko eta egia esan ondo lantzeko. Erreboluzio industrialak adibidez aurrerapenak ekarri bezan, baina kutsadura ekarri eban. Orduan, aurrerapen honek ze ondorio dakarren ulertuteaz gain, indarra sartu behar jako proiektuari. Biak jakinda, gure indarra, baina ze ondorio kaltegarri edo onuragarri dagoen horren, indar horren atzean ondo ulertutea. Beraz, ekimenaren ondotik
jakin mina edo bultzatu egin behar da, ez? Eta jakin gura sustatu. Gustatu egin zait indarra eta kemena eta borondatea jartzea geure historiaren bultzagile eta baita ere etorkizunari begira geure gakoa izatea. Gizartearen gana joz, nola ikusten duzu oraingo gizartea, Bizkaiko gizartea, bizkaitarrok, nola ikusten gaituzu? Orokorrean galdera askoen erantzunen bila nire ustez, eta gako horren erantzunaren bila. Gure identitatea ezaguna da, benetan, baina galdera mordo bat ikusten dugu inguruan. Gure sektorea, arkitekturari bueltatuz edo hirigintzari bueltatuz, gaur egun eta laster herritarrak gehiengo baten hirietan biziko dira, eta eremu rurala utziko da gehien baten. Orokorrean ez dira zifra berdinak Bizkaian eta beste kontinente batzuetako herrialdeetan, ez? Baina benetan eraldaketa horren arazoak konpontzeko galdera pilo bat dago oraindik kalean. Norartino helduko gara, eremu rural hori itziko dugu, itxi behar dugu, zelan izten dan, errekuperatu behar dugu, eta hirian noski garapen hori mantendu egin behar da, aurrera pausoak eman behar dugu zelako, ez da? Bai, baina ikuspuntu hori ere oso garrantzitsua da, zeren eta erantzun egokiak izateko galdera egokiak egin behar dizkiogu geure buruari. Orduan, zure ustez, ondo goaz bide honetatik, dauzkagun galderak garrantzitsuak izango dira geure etorkizunerako? Gaur egun oso garrantzitsua den parte hartze dinamikak eta lurzoru legeak ezartzen dauzen parte hartze prozedura guztiak bikaindu egin beharko geunkez. Hau da, herritarrak geure herriari forma emoteko gai gara eta tresnak daukaguz hori egiteko, baina nola aldatu aldan jakitea beha interesgarria da eta ezinbestekoa da. Zeintzuk diran tresnak eta profesionalak barne eukinda herri horreri alden eta alik eta onura gehien atera alizateko, ez da? Herria azpimarratzen ari gara, gizarte azpimarratzen ari gara, zeu arkitektoa zara, baino ekonomiarantz mugituz, zeure eskubalego oraingo honetan zer egin beharko genuke? Ondasun gehiago sortu, daukaguna hobetu banatu, giza babesa areagotu. Nola ikusten duzu momentua eta... Nire ustez, biak batuta doaz. Garapena eta errekurtsoen aprobetxamentua edo banaketa. Niretzako biak ulertuta aurrera proposamenak egin behar dira. Ezin dugu banatzeko ezer espadaukagu. Beraz, banatu beharreko be lortu behar dugu. Beraz, konplexua da eta mundua gero eta konplexuagoa da, globalizazioa daukagu, baina identitatea daukagu. Mundu asa daukagu, baina herri txikia daukagu edo arazo txikiak daukaguz. Etxe txikitxo batean arazoak dagoz, eta mundu globalean be arazoak dagoz. Eskala bi horren bitartean mugidutea eta hori erlazin horrek ulertutea dira behar bada ezinbestekoak banaketa edo onura sortzearen erantzunak. Norartino, zelan, nogaz. Bueno,
Eta hor, ikusten dozu, herri txikia garen aldetik, ikusten dozu munduan ondo kokatuta gaudela. Etorkizuni baldugu, ala globalizazioak berdinduko gaitu besteekin geure identitatea nolabait galduz. Nire ustez guk nortasuna mantendu beharko geunke. Geure izaera, identitatea eta landu, aurrera pausuak emoten lagundu izan gaituelako. Eta txikiak izan da, eutxiko diogu horri? Bueno, neurri bakotxeko egoerari dagokio estrategia bat, ez dago baliogarria izan daitekena. Bueno. Dakizunez BBK behatokiak biltzen gaitu, eta txosten berriak eta datu berriak ateratzen ari gara Bizkaiko egitura, Bizkaiko nondik norakoak hobetu ulertzeko. Ikusten aldozu hor utxunerik edo zenolako txostenik, daturik, iruditzen zaizu beharrezko geure lurraldea hobetu ulertzeko eta jakina hobeagoa egiteko be. Ezinbestekoa da nire ustez jakitea eta gaur hemen akademian aurkitzen gara eta nik ogibidearen ordezkari bezala sentituta akademia eta ogibidea bitarteko erlazioa hori ulertzea beharrezko izango litzateke. Hau da, zelan egiten dugun akademia ogibidearen ondotik joateko edo zer behar dau ogibideak akademiatik pertsona hobeagoak eman alizateko. Aber ondo ulertzen dizudanik honetan. Guk akademian jakina, ogibidea, lanbidea, egokia lortzeko prestatzen ditugu neskamotilak, baina baita be, hiritar zintzoak eta gizartekide egokiak izateko, prestatu nahi ditugu. Orduan, dialektika horretan ogibidea eta akademia zuk uste dozu hobeto prestatu behar ditula, ogibide horiek antzeman behar ditula, etorkizunean nolakoak izango diren, enpresa eta erakundekin lan egin beharko genukela, zelan ikusten dozu ondo ulertu baldin badautu? Hortik doa erantzuna, ez? Batzuk dinote etorkizunean gaur egun ezagutzen dugu zen ogibideak desagertuko direla, baina biarretzi beste ogibide batzuk azalduko direla, beraz horretan lan egin behar dugu. Eskerrik asko, Matxalen. Horretan gaude BBK Fundazioa, Deustuko Business School eta zue bezalako herritar prestuak geure lurraldea hobeagoa egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, Txontero.